5 egunetan zehar soinu eta musiken eskaintza zabalaz disfrutatuko dugu jaialdian. Ibilbide ezaguneko 8 artista izango ditugu eta zenbat talderen emanaldiak ere ikusi ahal izango ditugu. Horiek guztiak aukeratu dira 3 ildo kontutan izanik. Alde batetik, familia transmisioaren garrantzia folkean. Beste alde batetik, emakumearen dimentsioa folkean. Eta azkenik, tangoaren figura handi baten heriotzaren mendeurrena ospatuko da, Astor piatzailearen hain zuzen ere. Ordaindu beharreko kontzertuak guztira 6 izango dira, eta horien artean 2 doako eskainiko ditugu, batez ere familia eta aurrei zuzenduak. Horien bitartez, belaunaldi berriak musikaren mundura gerturatu nahi ditugu era divertigarri batean. Pozgarria da benetan, jaialdi honen beste edizio bat ospatzea eta gonbidatu nahi dut jendea jaialdiaz gozatzera. Osasun eta segurtasun neurri guztiekin nola ez.